Ni Natalia Armendariz naiz, eta nire proiektue zuzendu dut pertsonan eraldaketan kategoria. Nik proiektu hau atzerrin landu nun, Istanbulen neonen, eta bertan abia puntue jarri ziaten, diseinu inklusiboa, eta ni pentsatzen hasi nintzen zehotze sakonagoa landu nahi nun, ez azalen gehitu, eta orduan horregatik aukera nun sexualitatea lantzea, eta indetena izan da produktu bat, jostailu sexual bat, behar desberdinetara egokituta, mugikortasun behar desberdinetara. Oso eskertuta, atzen daun lan guztie edo balion jartzen dolako, eta nik uste olako iniziatibak gehiago inbarko ziela, eta bai jakitea eman olako sarik darela, ze azkeneko momentun edo jakinara ziaten, eta nik uste aurretik hau esan da, ikaslei baita motibauko ziela gauza berrik eta lantzen. Bai, oso ona, ni Orbea joan naiz, Orbea enpresa bizitatzea, eta hori oso interesgarri izan da, eta gero hemen eduki ditugun dinamikak eta azkenen uste izue edo enpresan atzen zer daun, ze filosofia dauketen, eta gehiago jakiten, eta oso ondo egia esan.